EH Bilduko zuzendaritza politikoak erronka ez beteriko ikasturte politikoa abian jarri du gaur hemen donostian. Ilusioz gainezka eta erantzuk izunez ekin diogu ikasturte berri honi. Euskal Herriak aurrez aurre dituen erronka garrantzitsuei gure karpenak eta erantzunak bideratzeko eta gauzatzeko helburuarekin. Ikasturte politiko hau erabakigarria izan daiteke zenbait arlotan eta gizartearen aurrean E, jarrera, erantzun, proposamen eta erabaki zehatzak adierazteko unea izanen da. Eta gu, pres gaude. Erronken artean, egoera sozioekonomikoari dagokiona, zentralitatea eta lentasuna hartuko du gure jardueran. Politika neoliberalek ataka zailean utzi dituzte herritarrak. Baldintza sozialak eta laboralak azken amarkadetako egoerarik penagarrienean utzi dituztenean, Ekonomiaren errekuperazioaz eta kriziaren amaieraz mintzu zaizkigun beraien politikoekin, kriziaren putzu beltzean zartu gintuzten berberek. Errekuperazioa heldu bada, erreskatatu behar izan ditugun oientzat izanen da. Erritar, arruntok, arrastorik ere ez dugulako ikusten ustezko errekuperazio horretaz. Eta okerragoa dena, epe labur edo ertainan ez da konponbiderik ikusten. Zenbaitzuk krizitik aterako ziren, baina gure langile klasearen baldintzak erabat prekarizatzearen truke. Gainera, langabeziaren inguruan gaur ezagututu dako datuek agerian uzten dute EAJaren eta UPNeren ereduak langabezia gehiago, prekarietate handiagoa eta beraz, miseria handiagoa baino ez duela eskaintzen. Egoera honen aurrean, EH Bilduk orain arteko bideari eutxiko dio eta eskubide sozial eta laboralen aldeko borrokari irmo helduko dio. Gure herriko bertzelako eragile sozialekin batera. Eskubideen murrizketa eta bertzelako murrizketa bat bera ere ez dugu onartuko. Egoera jazan gaitza da milaka eta milaka herritarrentzat. Ezin ditugu bazterrean utzi eta ez ditugu utziko. Lan eta alegin berezia eginen dugu instituzioetatik eta kaleetatik. Mai gainean daude gure egunta berroita mar proposamenak, gure konpromisoak eta gure prestutasuna egoerari aurre egiteko. Bertzalde eskubide sozial eta laborales gainera, aurreko ikasturtearen amaiera beltza izan zen eskubide zibil eta politikoen natalian. Oraindik ere Euskal Herrian zapalduak dauden hainbat herritarren eskubide zibil eta politikoak. Naiz eta batzuk bertze alde batera begiratu nahi duten errealitate horren aurrean. EH Bilduk tinko eutxiko dio ikasturte honetan ere herritar guztien eskubide guztiak defenditzeko asmoari. Lanean jarraituko dugu Euskal Herritar guztien eskubide guztiak errespetatuak izan arte, espetxeratuta dauden Euskal presoenak barne. Baina Ikasturte hasiera honetan Euskal Herritarren artean ilusioa eragin duen zerbait badago. Hori Eskozian eta Katalunian erabakitzeko eskubidearen alde egiten ari diren lana da. Laster emaitzak ekarriko dituena, gainera. Hiru aste baino ez dira falta Eskoziak berindependentzia erreferenduma egiteko. Erazo eta traba guztien gainetik, Kataluniako klase politikoaren zein gizartearen gehiengo handi batek ere, zendo eusten dio urrengo hilabetetan beren autodeterminazio erreferenduma egiteko ideiari. Eta hori, inoiz baino argiago, ikusiko da urrengo egunetan eginen duten diadan. Eskoziako eta Kataluniako prozesu soberanistek agerian uzten dute Europan posiblia dela emantzipazio prozesuak aurrera ateratzea baldin eta herri bateko herritarren gehiengo batek hori nahi badu. Euskal Herrian ere erabakitzeko eskubidearen aldeko gehiengoa aktibazioak urrats handia mandu aurreko ikasturtean. Gure herriak bere bide propio eginen du, Madrili edo Parisi begiratu gabe. Handik ukazioa baino ez zaiguelako aitorriko. Madrildik iristen zaigun mehatxu eta koakzioetan oinarritutako estrategiaren aurrean erantzun demokratiko argia eta iraunkorra bideratu behar da Euskal Herritik. Iskutatu gabe, aitzakiari gabe. Horregatik, Euskal Herriko gizarteko gehingo politiko eta sozialian erabakitzeko eskubidearen alde dagoen jarrera zabaltzeko eta indartzeko erantzunkizuna bere gain hartuko du EH Bilduk urrengo hilabetetan. Gure bide propioa egiteko, baina Katalunian eta Eskozian bezala elmugara iristeko eta Euskal Herriari dagokion erabakitzeko eskubidea egunero, eremuz, eremu praktikara eramateko. Erronka handiak ditu aurrean, eta erronka horiei gizarteari zabalduko dizkiogun proposamen zehatzekin egingo diegu aurre. Inoiz, baino gogo eta ilusio handiagoarekin ekinen Gainera, lan horri guztiari aurre egiteko elkarlan formula berriak pilatu nahi ditugu herritarrekin eta eragilekin. Herritarrei hitza emanez. Herritarrak hobeto entzun nahi ditugu. Haiekin elkarlanean aritu. Kolaborazio espazio zabal berriak bilatu herri honek dituen erronka ezberdinei elkarrekin aurre egin. Tartean, hauteskundiak dituen ikasturtea ere badugu haitzinean. Tokian tokiko berezitasuna kaintzat hartuta, urrengo foru eta udala hauteskundiak balio behar dute duela ia laurte abian ereindako ilusioa oraindik eta gehiago indartzeko herri honen eraldaketa sozial eta politikoaren aldeko lanean zakontzeko, eta herri honek behar eta merezi dituen politika sozialak abian jartzeko. Gaur zabaltzen dugun mezua urrengo larun batean Donostian burutuko dugun ekitaldian osatuko dugu. Gure hildo eta proposamen nagusiei forma emanez eta gizartearekin konpartituz. Lanarekin eta grinarekin, herri honetako esparru zabalen elkarlanarekin, gure helburu guztiak erdiesteko aukera paraegabea daukagu aurrean. Eskermila.